eta aldiro gorriagotzen. Zaurietatik odolerreke arrastoa uzten dute, urteetan aurrera hasten dira galtzerdietan lehortzen. Arnasbideak taigabe oztopatzen dizkigute, zaila da saiak asetzen. Geure denbora den jauregitik egotzi nahi gaituzte, espaloi hutsetara inoiz ez da egonkortasunik heltzen. Galtzeko askorik etzen, gorputz oso bat dakar guiabetzan, zaurgarrienen arkupe, orain eta hemengo asmoetan